Asier Altunak eta Telmo Esnalek zuzendutako telesaila da. Bertan azaltzen diren aktoreak oroar, Guazemang eta Noaoa saioetan aritutako berdinak dira. Pertsonaiak, trama eta tonua oso xelebreak eta bereziak dira. Eta aktore gehienek pertsonaia da ezberdinak antzetzen dituzte. Urteen poderioz, Euskaldun askoren kultuzko telesaila bihurtu da. 13 atal izan zituen guztira. Gaur, klaketan, Brinkola. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Brinkola telesailaz hitz egiteko, aurpegi oso ezagun bat, gonbidatu dugu. Nik uste Euskaldun guztiek ezagutzen dugun aurpegi bat dela. Mikel Askurain aktorea, ongi etorri. Bai, igualmente. Zer moduz? Ondo esan behar. Ondo esan behar. Bai, ontxe, elkarrizketak eta bagizu beti hor nervixo punto bat emototzu. Bueno, ontan lasaiz, ez dago ezer. Amargarren berbia esan orduko pasako. Horregatik, aipatzen izun, Euskaldun guztiok ezagutzen dugun aurpegia zehala, ze egia da, hor estatu batuetan eta askotan egoten dira aktore batzuk, gaztelera esaten aktore sekundario de lujo esaten da askotan estatu batuetan, ez? Luxuzko bigarren mailako aktorea, et jarriz eta olakoak. Nik uste zu bat zehala aurpegi bat, denok ezagutzen degula, beti identifikatzen zaigula leku askotan, ez? Baina, bueno, ez dakit zuko ala bizi dezun, ez dakit sentitzen zean, ala sentitzen zean. Bai, sentitzen ez, baita gainera... Eroso sentitzen naiz hor, bigarren mailan. Claro, hori galdetu nahi dizun. Berez, bigarren mailako aktore hori, edo aktor sekundario gaztelera, ez dakit hitz hori egokiena den, ez? Egia da igual ez dakazuela hainbeste protagonismo, aktore protagonista bateko ez hainbeste, baina, bueno, badakazue hor ere zuen pixua, ez? Baina, bueno, eroso sentitzen zea zu etiketa horretan. Bai, hombre, desberdina da, protagonista batek ardura handixo bat dauka, osea, motxila handixo bat darama. Ni eroso sentitzen naiz. Eroso. Baina, egisa esan da, ingo nuke protagonista bat bai, Aprobetxatu. Ba, ingo nuke ez. Aprobetxatu saionek milioika... Uste dut oinarte honaizela eroso, potroso xamarra banaizelako, eta, kita. Osa, pixkat perezagatik ero, ez tezu... Ba, ardura ondixea da protagonista izatea, eta bigarren mailan beti uste dut hobeto bizi gala. Bueno, beste erosotazu ben. Aprobetxatu, podcast honek milioika entzule dauzkala, aprobetxatu, ez? Baina... Pertsonaia protagonista bat nahi dezula. Bai, uste nire burua gaur egun, gertu daola protagonista bat etxeko. Bai, hortxe zaude, atarian. Bai, bueno, eldutasun batera, aia hona izela. Oina prest. Bai, oinien gonuke... Eozer genero, baina, kantuan da ez, baina... Kantuan ez, bueno. Esgrima, ikasilik, Bai, bueno, hor ikusi ez du, Eneko Sagardoi eta Zaldian ibiltzen ikasi zu, besta, bueno, bai, aktoreak bazeat, ez? Bai, Zaldian ikasiko nuke. Zaldian, bai. Bai, ez nahi segule bili, baina... Putatu, Zaldian baldin bada, nik uste Paulo Urquijokin lan egiteko aukera asko izan ditzakezula, Zaldian bada. Bueno, zer egingo dezun ez dakigu, baina zer egin dezun behintzat, bai, antzerkian, telebistan, pelikuletan, Goenkalen, hasi zinela, edo, bueno, behintzat lehenago hasi zinean, baina... Ezaguna Goenkalen nintzen, baina aurretik, hor dago Koska, eta gogoratzen dituzune. Tasista behin nuen, tasista kamara eskutuan. Kamara eskutuko programa egiteko baten. Izan zen, bueno. Ondio batek tasista gatxik izautzen hau, Bai, Bai, gizonak eta, adineko gentiak. Zazan eskutuko programa kamara okulto egiteko bat, ez zuzinean tasista. Eta euskera zetzen ginoen da, sekulako arrakastiok izan. Sekulako, repetiu zituen, danak aspertu arte. Etengabe, ninokan jarrita hemen ere, kamara aurrean egintzen dituen lehen pausoak, ez dakit zuzena den, baina, asto baten atzeko hanketan izan zela. Bai. Hala da? Bai. Azaldu. Txirrimirri eta txiribitonen ere. Bai, nire atzeko hankatu gauzitzen, da Joseba Hierbe aurrekaldia. Haren, mutura sartu, haren ipurdien da. Osake, gustora. Tasista... Bueno, zozen biazan da. Bizimodu eta enbia, zela baitz. Bueno, Goenkala ipatu dugu, Guazema, mi querido Klikowski, azken urteetan Espainiar ere aritu zea Cuéntame, La que se avecina, Patria, nola ez, Intimidad, nik uste horrek eman dizula nola baiteko oi hartzuna edo, ez dakit nola dan lan egitea olako plataforma hundientzat, Patria bezalako telesail bat, ez dakit nola izan zen hori guztiaz, imaginatzet ardura puntu batera izango zen olako pertsonai bat antzesteko, ez da? Bai, baina oso errez etxin dotzue. Azteko, ensaio etxin da. Sekula ensaio bari neuan telebistarako, eta
hori beti esatote moduan ensaiatzen asmauta dago, aspaldi. Ja. Ta, orduan, einbestek ez dago, asmauta dago. Eta ensaiatuta beste seguridade batekin, landuta, posau etxen da, testuak, sinuak, personajia, etxen da, barneratu etxen dozu, eta ja... Beste segurtasun batekin, aurretik dizu. Momentuan, hemen ez dago, Supermanik ez dago, eta aurretik ensaiatuta... Ja, beste gauza da, beste kontua da. Beste gauza da, bai. Ez dugu aipatu, baina hau aipatu beharra dago, ze lotura egin dezakegu zuzenean gaina Brinkola telesailarekin. Guazemank. Guazemank, hau bihurtu da edo da, Euskaldun askoren, ez dakit nola adierazi, saio kutxun moduko bat, denok faltan botatzen deguna, eta markatu zuela belanaldi bat, edo urte batzuk markatu zituela, ez, Euskal gizartean. Ez dakit nolakoak izan ziren Guazemank garai horiek. Eta markatzen jarraitzen du, bideoak gaur egun sareetan, etengabe ikusten dira. Gure semiak eta ez zuten ikusi zuzenian. Eta ikusten dute? Gaur egun, mobilian, aldiro. Bateo bat badiardu, horretanak konpartitzen da, bate jartzen ditut, sarietan da, badabiz bai, eskuz dabiz bai. Eskola garrantzitsua, Guazemanken urte horiek ere, bueno, eskola ez dakiz zeitzen. Azkenean, ikasi zela ikasten da, lanian ikasten da. Zemanta ordu gehiago usatu, ekin, olaxe ikasten da, ez? Gezkinaz, normalian da. Bueno, bai, eskola izan zen, baina, bueno, beste estilo bat. Beste estilo bat, ez da konparagarria beste estilo batekin hor. Aipatu nahi nizun, naiz irratiko elkarrizketa batean, aipatzen zenun, bueno, pixkatik lotura gehiago ingo dute Goenkalerekin, ez? Edo Goenkalen garaian, edo euskerazko fikzio gehiago telesail gehiago zeudenean telebistan, ez? Garai hartan telesailean lan egiten zuten aktore guztiek, maiatzean ziurtatuta izaten zuten irailean lanera itzuliko zirela. Gaur egun, ia ezinezkoa izango litzateken kasua da beri. Orduan, abuztuan lasai joaten ginen oporretara, irailean itzuliko ginela jakinda. Bai, orain, ez da hain erresa oporretara lasai jutea? Hori, ez, lehen la urte izan ziren, Bueno, etziela hogei izan. La udara izan ziren horrela, eta ez da nik hain ziur be, bai. Baina aktore batek, lasaitasun hori, kakotxat artean, edo ez lasaitasun hori, beti daukazuen zerbait da? Claro, bai. Ze oso irregularra da zuen lan. Bai, eta gente askok laga dau ofizioa horretxa itxik, ez talako gauza izan hori ondo eruateko. Bai, seguridade horrekin bizi behar duzu, eta ikasin biozu horrekin bizitzen. Ja, bueno, zate hotena, beti, azkeno momentu beti suertatzen da zeu zer. Beti, ero. Bueno. Suertatu dian gauzen artean, Brinkola. Guazen pixkat Brinkolan sartzea. 2009ko telesaila, Asier Altuna eta Telmo Esnalek zuzendutako telesaila da, 13 atal izan zituen. Eta egia da, badituela ezaugarri berezia asko, azteko tonua, pertsonaiak, atmosfera oso xelebrea eta oso berezia da. Aktore batzuk pertsonaia bat baino gehiago antzesten, badu, pixkat kutsu Britainiar, Little Britain kutsu hori. Nola gogoratzen dituzu? Ze badakit errodajea etzela bereziki erresa izan, ez? Nahiko suerte txarreko ginoen, bai. Suerte txarra zentzutan? Egualdixak. Egualdiakin. Bai, egualdixak asko atzeatu zeban, gero sufridu erein bai, hotzak eta bustitxa eta... Izan zian, 13 atal, baina nola zema denboran grabatu zian atal horiok? Ez gogoratzen hori. Ez dakitz. Baina, nahiko, telebista izateko... Nahiko segidan? Ez, nahiko zine... Agur etxe ziren gauzak, claro, presupuestu gabe olako txia zan. Baina, telebista, Goenkalen aldian beste martxa baten, Bai, nahiko zine itxuriakin, da zinetiz etorzen, Telmo eta Takishi, bai. Eta, estilo hortan grabatu zen, bai, zineko estiluan, da. Ekipua be, lantaldia be zan, zinetiz etorzen, bai, sonidista, bai, iluminadoriak. Eta, azkenian igartzen da, hori, beste ritmo bat, eta beste... Eta kalidadia, nizto esaten bestiak ez daugan kalidadeik, baina, Bai, antzematen zerbait. Beste faktura bat, esaten dena gaur. Zertaz aigan hitz egiteko, jarriko dizut, Brinkola telesailaren introa, hasierako introa. Nik uste, ja honekin bakarrik pixkat ikuslea murgiltzen dela serie honek zuen, ez dakit, tono berezi honetan. Nik uste, hemendik antzematen dela ja, hau hasi zenean, seriak bazuela zerbait desberdinetik, ez? Aipatu dut... Zozer zorua bat horrela. Bai, hemen ikusten dugu, aipatu dut lehen, ez? Pertsonaia, edo aktore desberdinak, pertsonaia desberdinak jokatzen. Ez dakit zuri tokatu zitzaizun, edo pertsonaia bakarra antzesten zen? Ez ni bakarra, bai. Bai, belarjalia. Belarjalia. Horretxe libro ninoan. Ez da okelik, justo aipatzen dezula, hor dakagu. Belarjalia, bai.
Esto okelik. Eskarolak. Berriz eskarolak. Bai, eskarolak. Bueno, Brinkola, sentsazioa ematen du ikusle moduan, bai izan zela, agian etzen ala izan, baina lantalde osoaren implikazioa edo parte hartzea edo oso haundia izango balitz bezala, ez? Alegia, pixkat egin zelutela denak Arraun proiektuaren alde. Ez dakit hori ala izan zen. Bueno, hemen Euskal Herrixen orokorrean horrela lan etxen dugu, Behin proiektu baten sartzen zanean, aurrea dano batera, ekipo lantalde hori zena hori ero hor mantentzen dugu, berezkoa dugu, hola lan etxen dugu. Eta bai zinean, igartzen Baita da, ere. bai, igartzen da, diferentzia. Ez da getx. Eta hemendik kanpo esango zenuke ez dela nabaritzen hainbeste ez. Hainbeste ez. Hainbeste ez. Gure izararak indi joala pixkat. Nik esango nuke baietz. Ez da nire sekule hone, arro euskaldunak eta gu honen agaitxuk eta beti kontra honaiz, pentsamendu horren kontra beti honaiz. Baina, maila hontan, nik usten du baietz, beste, ez da gehi esplikatzen. Zer txulertu da, baina. Bai. Zoze bada, horre, lantalde sortzen dara, lantalde, eta lankide, eta lantalde. Eta beste batzutan, ez hainbeste. Beste inbirixia gehiago, ez dakiz zer, bakutza berera. Ja, sentsazio hori beti ez, txiki sentitzearen hori jaiotzez ez, Euskaldun izaera hori nik uste badala. Nolako bat izango da. Denon artean edo elkarlana edo ez dakit edo militantzia puntu hori ez askotan. Igual militantzian hasi garenik, militantzian hasi bai, etxian, mamaudu beti ez, benga, inen bila da, eta honen alde, eta txotnara, eta beste da. Horregatik, hortaz aidez pixka bat ez. Eta besti antolatu, eta beti be lanian, taldian lanian, zoze etaratzeko, etara naixan ez, aurrera horren bultzaka. Itxan lik horrena. Baina, hori zurtau zen hemen bebai. Eskerrak horre. Mikel Pagadik, elkarrizketa batean aipatu zuen, Mikel Pagadik ere serian agertzen da, usted gidoilarien artean ere azaltzen zela, aipatu zuen, esperimentu polita izan zen, bere matiz guztiekin, etzen oizko humorea, agian jende gehienak esperotzuena, askok Brinkola gauza arrarotzat jotzen dute, baina bazuen bere xarma. Lagun bat baina gehiago, orain ari da, Brinkola deskubritzen eta zeharo engantxatu omen dira. Esperimentu gisa, sentitzen duzu dala, zu ere, esperimentu bat izan zala, eta angel ditu zanta, listo. Zergatik ez zuen jarraitu seriak ez dakitakizun, edo... Ez dakinik, hortan ez da, naixo bezartzia holako gaixetan, baina... Baina esperimentu gisa hartzen zuen unzuk ere, zure ibilbidean, Brinkolarena? Bueno, ni pertsonalki ez hainbeste ez. Nitzako beste jolas bat izan zen, da jolas etxeko oso teatrala da gainera, eta, ondo pasatzeko, bai, experimento, bale, Euskal Herrixean da euskaraz etxeko eta bai, basan, berritasun bada, ez? Aurretik olako antzekoik ez dotuzte injanik. Baina, experimento... ez nintzen hainbeste analizatzen hasi. Experimento ez. Ez, nik ez. Guazen beste bideo bat ikustea. Hemen bada, aitortuko izut, nik uste urten poderioz, badala telesail bat Euskaldun askoren artean, ez dakit kultuzkoa bilakatu den serie badala, ez dakit dan nola gutxi dauden orain, agian horregatik jendea egiten du nolabait atzera jo, baina Brinkola bada telesail bat nahiko kutxuna, eta askotan irakurri sareetan, nire atal kutxuna da hau, bestea da hau. Askoren atal kutxun gisa, azaltzen da bat konkretua dela, laugarren atala Kia izenekoa, jarriko izut zatitxo bat. Hau da atalaren zatietako bat. Gogoratzea dituz, ez dakit zenbat 13 ataletatik, ez dakit zenbatetan azaltzen zinen, ze implika oso... Bai, ni ez dakit, laugarrenian edo bosgarrenian agertu nintzen lehenengo aldiz. Bai, hemen bazuen gainera, epatu dugu Little Britain, baina badu gainera kutsu, ez dakit, misterio puntu bat, badu oso surrealista bezala da. Ba, oso. Bueno, hemen iruditan ikusten dugu pixat pertsonaia guztiak, aktoreak pertsonaia desberdinak jokatzen. Hau, azaltzen da askotan, atal favorito edo atal kutxun giza. Ez dakit zu errodaje guzti hauetan gogoratzen dezun, ez dakit anekdotarik edo pasaizorik, edo horretzen zaizuela gauza kuriosorik, ez dakit gogoratzen dezun, 2009 garren dute dela esan dugu. Ez dakit... ni eske gogoratzen izan da zelako paskari garrak. Errodaje amaieran esaten duzu edo? Egunero, baseko oso catering ona. Bai, ez da goikoa gaur cateringa jona eukitzea? Añona, ez. Ez, Me bigizon etortze zien zukaldea, eta, beti,
potajia dala, bestia dala. Osea, brinkolari seriari buruz, gaurko lerroburua izan daiteke, onena katerina. Ze ondo bazkaltzen genioan. Katerina izan zan onena. Nire kasuan bai. Bueno, bazituen ere, aipatu dugu umorea, tonoa, pertsonaiak, trama, baina bazituen une musikalak ere. Onelakoa, adibidez. Eta honetan bai azaltzen zehazu. Hala. Hau zen, bazegoen hemen kanpotarrak etortzearen kontu hori, gaur egun, Autobusa etorriko da. autobusa, ongi etorri brinkolara. Eta miren gogeno la txofer. Nere Andria. Ia, hortaz ere izgabetu. Bueno. Aspaldi irudi hauek ikusi gabe. Bai. Bueno, hemen kanpotarrak. Iñaki Piota, ora, hartu dira, espetxerrak eta. Hau Iñaki. Venga, barrua. Venga, barrua. Hau bai, pertsonajean, nintzen. Dios. Pasatzea. Bai, hemen gehien bat, esango genuke, hola oroar, guazen mank eta Noa Oa saioko aktoreak, ez? Batez ere, lantalde berdina. Aktoren artean, eta gero, gidoilari, sortzaile, zundarien artean ere, lantalde antzekoa. Bai, benez gogoratzen ondo, baina... Bueno, antzeko, esentzia bintzate... Bai, ez da egin agore onzan tartian, bai, segurazko ongo zan. Ez igual barru-barruraino sartuta, baina bai, horre inguruan nagore aranburu ibiliko zan. Ibiliko zan. Bai. Bueno, 13 atal izan zituen, 13 garrengoan amaitu zen, asko egian ez dute ikusi, baina amaiera aipatu nahi nizun, seriaren amaiera. Ia ba. Honela amaitzen da seria. Ja, askoz ere ilunagoa, hemen kotxe bat sartzen da, sua, hemen ja pertsonaiak dabiltza pixkat bere Iñaki Irastortzaren pertsonaia gurpildu naulkian. Dauda, bueno, seriaren amaiera honela amaitu zen, 2009an aipatu dugu, bai 2009an seria. Eta honek eman zion nolabait itxiera telesailari. Oroitzapen orank, imaginatzen dut orokorrean seriari buruz, ezta? Bai, nire gustatzekat estilo hau, Euske, oso... Justagarria. Seri bat izteko ez da... ez dela txarra. Labairuan, zertu horre paseako zituan hotzak horre. Eta hortxe amaitu zen, seria. Errepikatuko zenuke, olako serie bat egiteko proposamena iritsiko balitzaizu. Oso guztu horretan. Eta zentzu guztietan, Ze bai izan zen pixkat eguraldia eta ipatu zuta. Horre gaztuta, bai. Gerrilla kutsu. Horre, bueno, hori gure lanbideak imatea duazten gauza die, baina ez, horre gaztu itxen die. Baina nik ingo nuke, bai. Guzturiko zenuke. Bai, olako jolas bat. Ez gau, jolas bat. Hori da, mira, nik uste esperimentu erabili dugula jolasa igual leproposago. Bai, jolasa. Frantzian be, bueno, iparaldian be, bueno, jue esaten dabe, antzestu esaten da, deitzen dutze, jue en pies de teatr. Bada, jolastu esaten da. Eta, bueno, imaginatzen dute euskeraz behola esango da. Bez, aktore izatea pixka jolastetik ere badauka, edo asko. Asko? Bai, gaine jolasteko gertu onbiozu, zabalik, osea, omesa jolaserako gertu beti, bai. Lehen aipatu dituzu ensaioak eta... Nolako aktore, egia da badoela joera bat aktorei beti galdetzeko, aber zure pertsonaia nolandu dezu, eta eskotan ez, egon naiz 5 hilabete pertsonaia prepastestatzen, eta gero ezin de pertsonaia gatendik kendu. Ez dakit, olako, badirudi aktore guztiek nolabaiteko sakontasunean murgiltzen direla beti, eta gero pertsonaia hori ireintxe egite dutela. Ez dakit zuk pertsonaiak prestatzerako orduan, bi aktore mota daude, gero beste batzuk daude esaten zutena ez, nik ensaiatu, hau ikasi, bota eta fuera, eta listo, eta aztu egiten dut. Erdibideko. Erdibideko zer, bai. Ni erdibideko zer. Tokatu izan zait, ikasi eta bota ere, ez. Inbiozu, sinistu inbiozu, inbiasa konzentrauta, nik gaur aktore honek konzentratzen ez dienak, eta inguruko konzentratzen lagatzen ez ditxu inape, ez ditxu da aguantatzen, ez. Inbida, gauza serixua da, testrozuan enbiare... Batzuk ez da egizera, demostro biharra izaten dabe, era gerrez etxen dabela, eta ez daukela konzentro biharrik, eta pipa, tita ingo, eta tal, ba ez, konzentro bia da, serixu bia da, lankidea gatxik errespetua erakutzi bia da, eta, bueno, pertsonajean sartu, eta gauzak benetan esan bia die. Tokatu izan zazu, ez izenik esan noskien, tokatu izan zazu zure lana nolabait kaltetu duen beste aktore bat, errodaje batean, o da ipatu dezu, ez? Bai, askotan ez, oso gutxitxan, baina ontsa esan duzunean, eta Belaxe Torrijat bat, ez? Toten izenik esango, Madrilen. Eta, bai, horretako txulito bat. Txulito bat. Bai. Egoak ere, ez, egoen mundua bada. Telefonoti berbetan, mobiletik, eta, zela esaten dabe, akzio, motor...
Eta orduan txek, espera, que tengo que cortar, luego te llamo. Bere mugikor pertsonalarekin. Motor, da danok ega konzentrauta, aktriz bat, 60 urteko aktriz bat, eta beste lau, bakoitza bere lekuan, serio, formal, eta beste txorimalo hau, mobilakin, así, eta sartuan, bera, akzion, hola, que tal, no sé cuántos. Bete gune txakoran zala. Claro, horrek ere gaina kutsatzen dizu, ez? Gero zure lan egiteko moduan. Bai, eta jentiak bakuitza berera, eta baina beti influitzen da, hor guztia txorimalo bat, telefonotik, o tontuan etxen, o txiste bat kontatzen momentu txarrenian, batez igual bestiak daukanian, beste aktoriak igual dauka ardura hundina, eta bestia gutxi daukanak, txorradak esaten. Bueno, gauza horredanak, Ja, denetik. Denetik, bai. Aipatu duzu leno, zure semeak esan duzu, ez? Guazen manketa ikusten duela bideotan, eta zuk, ze ikusten duzu? Gustatzen zaizu zinea, pelikulak, antzerkia gehiago gustatzen zaizu? Ze ikusle mota zea? Nulo. Bai, nik ez dakit Netflix zela martxan jartzen da. Zer da Netflix? Ni normalean... Osea, etzea plataformaren garaiko... Leno ipatu izuna ziren Patria HBO-ren txaldana eta HBO eta Netflix eta... Osea, ez doaz bat zurekin. Osea, ez zaude mundu horretan. Ez, ni Patria ikusi neban estrenoko egunean zinean eta gero berriz izoteko. Zer beti, bai, ikusi biot, bai, beti dara aholkatzen, ikusi dozu hau, zer, kulako, zer... Ja, jendea etengabe da bila. Eta, hombre, koño, ikusi biako nuke. Baina gero kasuik ez. Gero, erresa betxin dut, ausoko tabernera gunda musian. Hoi erresago da, Hoi erresago. Hoi askotan, isa egun erotxin dut hori. Plataformak ez, eta zinea, edo antzerkia, adibidez? Antzerkia, bai, tarteka ikusten dut. Zertzea gehiago, zinea, antzerkia, ikusle bezala, Ikusle bezala. Bueno, antzerkian uste dut, bai, antzerkia gustatzeka geixo ikustia, bai. Hola, etorkizu laburrean, zer dezu aurten? Hola, eseinatzeko, nun ikusko zaitugu, antzerkian, bai. Zinea, oin udan trapusarakin bueltau naiz, trapusarakin kale antzerkira, udan ingotxugu, plaza batzuk, eta gero udazkenian korrika kulturaleko espektakuluan egongo naiz, kaka espektakuluan, eta bueno, eta gero aurrera, bueno, gure artian miren eta bisopoko asmo bat, proiektu bat, baina, bueno, a ber, dirua lortzen duen, da... Dirua, ez dugu, leheno egon gara, Euskal Herria militantzia, dirua ere, gure diruaren meloia irekiko bagenu. Bai, nekuen jo, bolondrez lana, eta, bueno, eta diru gutxikin da, diru barik eta askota, ja, gaur egun askotan. Oituta, baina ja, nekeza. Ez pakoazu infraestrukturaik, eta ez pado diru apur bat eta, hobez hasi, eta listo. Plataformak ez dauzkazu, telebista badaukazu. Bai, etxean ikuste, etxe. DVD irakurgailua, Blu-ray badaukazu. Bai. Bale, orduan aprobetxatukoet, saioren amaiaren opari bat egiten diot gonbidatuari, hemen dauden pelikulen artean, eta pixkat, ez zaitut pertsonalki ezagutzen, baina agian humorea, bueno, imaginatzen ezagutzen dezula, baina okurritu zait el Guateke Peter Sellersen pelikula oparitzea. Bueno, niretzako humoreen arloan hau da ezinbesteko klasiko bat, orduan, oroitzapen moduan, klaketaren oroigarri moduan, eramantzazu el Guateke, eta, bueno, hau ikusiko, plataformetan ez baldin badan, ikustete... Astelenen baten, hausoko taberna deskanso semanala daukat. Hori da. Begiratu noiz daukaten deskanso semanala, eta aprobetxatu ikusteko ze ederra pelikula, Peter Seller. Eskerrik asko. Zuri. Zerbekin akordauaz ikusiko. Oso ondo, Mikel Laskurain, mila esker plazerra, zurgin egoteatik, bueno, rinkola izan da, izpide gaur, baina, bueno, etorkizunean proiektu berria baldin badaude, bakizu nun gauden, osea, que atea jota... Urduri hasi naizela esan dut, baina ikusten duzu, hemen oso intenso ez gara jartzen. Ez dago intensia. Ania behin berotze zania, puzka. Eskerrik asko, mila esker. Zeuei. Zazuei, pantailaren edo uinen artean zaudeten guztioi, eskerrik asko beste behin klaketa entzun edo ikusteagatik, eta urrengo saioetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Klaketa entzun duzu. Euskal zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga eta Nerea Montzon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Beraetxe eta Kerman Rico. Diseinua Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.